Mikel Ansotegi, erraldeko lehendakaria, gaur batzar bat izan duzue, Bizkaiko herridanak gonbidatuta egon dira, eta nahiko baikor ikusi zaitugu batzar honen amaieran. Bai, egize da, oso erantzune on eduki dauela batzarrak, 16 herri desberdinetako ordezkariek etorri direla, eta gure balorazioa oso positibo da. Ze herritako alkateak etorri dira, edo ordezkariak? Etorri dire herri oso desberdin, batzuk ganadoskoko herrizek, beste batzuk kontsumitzaile gehiagoko herrizek, eta etorri di esate baterako, Ondarru, Lekeitio, Igorre, Iurreta, Zaldibar, Ubide, Gizaburu, Ajangiz, Berritu, Lemona, Ea, Arrankudiaga, Busturi, Elantxobe, Markina eta Etxebarreko ordezkariak. Orduan ikusten da, era desberdinetako herri asko, eskualde desberdinetako herri asko, eta horregaitik oso posigaz, euren erantzunegaz. Hiltegi berriko obren finantziazioa bilatzerako orduan, oinarrietako bat udaletxeak erraldeko proiektura batzea da, erakartzea da. Bideo hori zelan dago? Erakutsi dute herri batzuk batzeko konpromisoa, aldeko jarrera, zelan dago egoera hori? Gure asmoa apur bat izen da herrizeri asaltzia, erralde zerdan, zelan erralde zerbitzu bat emoten dauen Bizkai jardanontzako, batetik hori. Gero bestetik gaur egun dekegun arazoa Osasun Departamentua ezberton in-situ asaltzi zein dan, eta guk pentsatzen dugun konpontuan lan, eta hirugarrena proiektu barri horren asalpena izen da, ezta. Egize da, herri batzu dauzela, sartzeko prestetan golitzak esenak, beste batzuk laster sartzeko asmugaz, baina ondino ez, eta beste batzuk ondino euren udaletan hausnartu eta aztertu bidauenak, ezta. Baina, dana dela esan bida, gure asmu elitzakela izango errezek sartzen bandan juti, ezta. Gure asmu da Eusko Jaurlaritzaz dekegun 140 horregaz. Eta, gero hortik kanpo, foru aldundiz egaz apur bat ia sozal badugu lortu, eta gero bestetik herrizen talde hori, ezta. Ze gure asmu ez da errezek bandan sartzi. Gure asmu da herrizekin talde bat osatu, finantziazio hori lortu aldan talde bat osatu, eta dana lortu dekegunin talde modun sartzia. Ez dugun nahi da, incertidumbre honetan herrizek bandan sartzerik.